ba, mobilizazioa arrakastatsuak izan direla eta bueno, hori evidentzia bat da. Noski, eta mobilizazio horiek ba, sindikatuen gainetik pasatu dira, ez? Azken finean fenomeno bat izan du da, hau, plataforma hau, WhatsApp taldetan antolatuta. Gu sindikatu bezala, itxoiten ari ginen pixkat, Madriden zer erabakitzen zen, zeren Madriden ari ziren pentsatzen halako mobilizazio handi bat egitea. Zergatik Madriden, ba, Europan hauteskundiak direlako, zemendik hiru hilabetera, eta Europan markatzen direlako nekazal politika bateratuaren ba, legeak eta bar. Hasiera batean, plataforma horrek aipatu zuela ez zutela sindikaturik nahi eta ez da partido politikorik. Guk hori errespetatu egin dugu, gure afiliatuei erran diogu ba, nahi duenak hor parte hartzeko, eta gila da, gure afiliatuak ere oso aktiboak izan direla plataforma horretan, ez? Pauso batzuk eman dira eta gaurko elsaurrekoa zen, ba, N sindikatuaren papera, balioa eta indun lana, azkeneko 40 urte hauetan, ba, mai gainean jartzea, ez? Milionen 9an, bilera bat egin genuen kontseilariarekin, han, UKAN, UAGN eta ENEK guk aldarrikapen batzuk ba, adostu genituen, eta hori izan da zen pixkat mai gainean jarri genuena, ez? Aipatu behar da, momentuaretan ere, ba, plataformak zituen aldarrikapenak, ba, 180-a, 180-an bat egiten zutela gurearekin. Europara begira, batez ere, hor burokraziaren inguruan, solastu ginen, pak berri honek ekarri du burokrazia papeleua izugarri handitzea, eta horrek ekartzen du zailtasunak gure sektorean, gure sektorearen nahiko zaharkitua da. Nafarroan adinean media 163 urte da, eta burokrazia horrek zailtasunak ekartzen ditu, ez? Eta gero, ispilu klausulak edo klausulas espejo, ba, hemen hainbat eta hainbat bete behar baditugu, baina ikusten dugu Europatik kanpo etortzen diren janariak ez dutela horrelako bete beharrak, eta orduan ba, kompetentzia desleiala egiten dela. Ez? Nafarroara etorrita, hor mai gainean agerikoa gelditu dena da fiskalitateaz, horko aldarrikapena zen ba, inguruko provintzia autonomiekin, bat egitea edo berdintzu ibiltzea, ez? Ibaren kontua dela, elikadura katearen legea, hori gure ustez oso garrantzitsua da. Azkenian hemen Europak hartu du bide bat, ba, hor dago agenda 2030, paktu berdea, eta gure ustez ba, ezin gara orain dela 50 urte bezala ibili, ez? Hemen agerikoa da, hemen aldaketa klimatiko bat badagoela, eta mundu honetan bizi nahi baldin badugu, ba beste nekazaritza eredu bat egin behar da, ez? Guk bultzatzen dugun nekazaritza eredua da ba, familiarra, lurrari lotua, ingurumenari lotua, eta baita ere nekazaritza soziala, ez? Herrietan zenbatetan nekazari gehiago izan, orduan ta hobe. Orain dela bi urte egin genuen asanbladan, gure leloa zen, nekazaritza nekazarien esku. Gu nahiago ditugu bi handi baino 20 txiki izan, eta hori da pixkat hemendik antzinerat ere aldarrikatuko duguna, eta horren alde lan eginen dugu.